beraiek etorri ziren bilatu nahi zutelako pixka bat herri baten lasaitasuna eta bera konkretuki aitak nahi zuelako etxe azpian lan egin. Eta berak esaten du, broma da, baina berak esaten du nahi zuela lan egin etxeko zapatilekin, ez? Gero ja etxeko zapatilak kendu zituen eta beste zapatia jarri zituen, baina bueno, azkenean pues herri batean lortzen duzu laguntza gehiago eta erresagoa da. Orduan beraiek hori nahi zuten eta ona etorri ziren eta ere bai pues nahi zuten pues bere alabaren jaiotza ez izatea hiri batean baizik eta herri batean. Bagu Bakubarriko pel gara, gure proiektua oinarritzen da ekodiseinuan. Guk egiten dugu lana da dekorazio elementuak eta produktuak sortu material berrerabiliekin. Nire aita normalean geratzen da tailerrean produkzio lana egiten eta nik onera etortzen naiz Abartzuzako coworking espaziora, osea handiako mankomunitateak sortu duena eta normalean hemen egiten dudana da pues pixka bat ofizina lana hemen pues sorte hori daukagu eta lan egin dezakezu lasai asko internetarekin eta pantaila ditugu, argia oso ona da, gustu ematen du ona etortzea lana egitera, ez? Eta gainera, pues, zaude jende gehiagorekin, etzaude hor zu etxean bakarrik. Herri batean proiektu bat sortzea eta aurrera eramatea, azkenean bentaja asko ditu, ze lasaiago zaude, gertuago dituzu gauzak, ez zara mugitu behar, ez dituzu egin behar ezak izen bat kilometro zure lan espaziora joateko. Gero ere bai artistak eta joaten dira herrietara, inspirazioa bilatzera, pues, eske herrian bat zaude denbora guztian, inspirazioa etortzen zaizu bakarrik, ez? Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.